kikilikon, saltzatika, tortolika, de buluzon, Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Ez dakizu ez ze burutapen izan dudan. Mirri etortzen denean, sekulako faena egingo diogu guztion artean. Badator, zuek disimulatu, ezer ez dakizu. Kaixo guztioi! Kaixo! Guztioi! Bati ez beste. Kaixo, Mirri. Kaixo, Txirri. Ez dakik Mirri zein nolako gauza bikaina erakutsi behar diedan segidan. Bai? Bai. Ila arpegi itxusi hori? Mirri, ez di beti bezala hasi. Gauza bikain bat azaldu behar diat nire aurpegia eta nire jazkeraz aparte. Ze erakutsi behar diak? Nire trebetasun bat adierazi behar diat iri eta telebistaz Euskal Herri hori guztiari. Hori ikustezina duk, ez daulako, trebeziarik ez daukak. Mirri, Xef. Kaso egidak, meserez. Ea. Ni hemen ikusten naun, hau mago haundi bat naiz. Bai? Bai. Mago haundi bat? Mago bikain bat. Zer dakik egiten esate baterako? Zer dakidan egiten? Bai. Hainbat eta hainbat aliz egin izan ditut nik hemen bertan gauza bikaina guztien aurrean. Baina gaurkoan, Mirri, oraindik areago noa. Bai? Bai. Nora? Nire poderio bat erakutsi behar diat. Nik, Mirri, igan. Hauengan, haiengan, eta ikusten gaituzten guztiengan, boterea dut. Bai. Zuen... Erotu inda, Txirri, erotu inda! Zergatik erotu nahiz? Zai aizaten poderio eta... Zuen borondatearen jabetasuna daukat nigan, Mirri! Zertuan atzoa faltzeko? Mirri, enau txantxetan ari ez. Aiz? Esaten dudana egia da. Nik orain gauza bat egitea nahi izan ezkero? Bai. Argumentxo batek bezala egin gaukek. Bai? Bai. Frogatu hori. Ez diat sinisten. Hori frogatu inbiaratxo. Hortara xe iritsi nahi nian, Mirri. Ea. Ara, Mirri, igo adio hemen gainera. Ire borondatez, noski. Amen. Bai, igo adio hor gainera. Amen? Bai, hemen gainera. Ben gainera? Bai. Gainean eok. Igo esan diat, Mirri, ez. Gainean eok? Zutik motel! Eta orain, Mirritxo, ikus dezan zein nolako poderioa daukadan nik iregan? Bai. Entzun ondo. Bai. Nik hiru buelta, hiru bira eman aurretik, bai. Iagoen leku honi hiru buelta eman aurretik, hortik jetxi egingo aiz nire borondatez. Ez por cierto, hau jetxiko. Ze uste du? Nahi duk beraz froga egin. Ze uste du, morro eban nazela ala? Zi jetxiko nau, nahi dudanean. Noski, neure borondatez nahi dudanean jetxiko aiz, nik hirugarren buelta eman baino lehenago. Egingo dugu hiru buelta eman baino lehenago? Hasi gaitezen alik eta lehen bueltak ematen. Haurtxoak zuek nirekin batera kontatuko dituzue bueltak. Has gaitezen. Bai, txe. Enau jetxi? Enau jetxi? Noski. Eta enau jetxiko? Bigarren emango dut ba, Kontuz ez hain mareatu, Ez motel. Eta Mirri, eta jetxi. Ez da jetxi, ez. Xondo nagoen hemen hain altu. Ez da jetxi, baina jetxiko da urtsuak nik ez baitut hirugarren buelta emango. Gure, ez dizen diba esan,
joku bat besterik ez. Tonto lapikoa! To, Mirri. Ergela tentela eta motxoloa! Mirri! Majadero eta kalamidadea! Mirri, kontxo! Zergatik jartzea izunela, joku bat besterik ez. Eskuidik ez dagoelako nire olako persona txintxuari olako usaitia, kontxo! Mirri... Ardantzari esako zibat! Bai, jauna! Mirri, gauzatxo Eta Felipe Gonzálezi! Bai, jauna! Mirri, gauzatxo polit bat esatea Eta nahi Pato bai ala ez. Arrigani! Gauzatxo polit bat esatea nahi bai ala ez. Ez. Ez, orduan Bai, kagu. nahi duk? Bai. Oso erreza, Mirri, nik Esan. egin diadan joku Belarri zoragarri egin diadan honetatik. joku txori, egin ezaiokik txiribitoni datorrenean, eta hemen diren aurtxoak, eta ikusten gaituzten aurtxoak, eta amoinak, eta aitonak, eta danak, txiribitoren lepo farra egingo hitxek, eta haze leku ederrien utziko diago txiribiton, pasetora. Kaixo! Pozik? Hemen de gutxira, ez. Nolako trampa egingo diadan. Joku bat, kontxo. Nolako jokua. Politxa. Zikinosoa. Ez, gauza bat, txin. Ez gauza garbia. Ez dago zer ikustatzen, ez dago zer gordetzei. Ik baldagi nolako magoa hundia naizen. Mago txikia, koño! Magoa! Zer raio? Tontolo! Txikia alda Mirri. Dena den magoa eta majoa, ezta? Bai. Ba, begira. Ni nauk hemen dauden guztien eta etxetan dauden guztien borondaten jabia. Bai, eirakutsiko diat nola, begira. Ioai, tromankulo honen gainean. Jarri gainean. Zegi eta aguantatuko duen, tontol, alderantziz. Ea. Jarri gainean, hoi da. Ez da esatean buskatuko. Segi, kontxo! Eta entzun ondo, Niko ni, 3 buelta eman baino lehenago, hortik jetxe ingo aiz. Nik jetxe eraziko diat. Eixetz? Baietz. Ikusiko ke aurrak nerekin kontatu denok, 3 buelta eman baino lehenago, Asten naiz. Pixka bat abile daru hartu behar da. Asten naiz. Eta txiribiton ez da getxi, eta kajoi hori ez da buskatu, mirakuloski. Bigarrena. Bi! Eta txiribiton ez da getxi, Baina getxiko da. Nik ez talako 3. bueltarik emango. Arra pasak. Ze uste dut, botolonek. Ze. Kontxo, pinpilin pauso bat. Ara Gorordo jaunak nolako berrikuntzak ekarri dituen telebistara. Pinpilin pauso bat telebistan. Aba hartuko dut, arrauz pejituak injateko. Bai. Isilik denok, isilik arrapatin behar da. Neria! Orain ere Mirri galtzaile! Andoni, haundi izaterakoan zer izan nahi dukik? Ziklista. Zergatik? Kopak iraztitulako. Kopak irabazten dituzte ziklistek? Bai. Eta zertako nahi ditukik zera kopak? Saltzeko. Saltzeko? Hazte ba,
Nik uste nian kopak, zera, armarioan poliki-poliki edukitzeko izatu dituela. Ez. Saldo nahi dituk? Bai. Eta horrekin zenbat diru irabaziko duk, asko ala? Bai. Zenbat? 200 igual. 200 zer? 200.000 petako igual. Jo! I, olakorik egiten badu neri erdi bana, Nola ez ez? Zergatik ez? Gabazari jaztuko. Ah, bazkari erosiko duk? Motel 200.000 pesetakin, Aze tripia, Hemen dituen hipopotamo baino kolodilago jarriko aiz, Aizak Andoni, egi alda, ia izela zizurkilgo txiste kontatzailerik onenetako bat. Bai. Bai? Bai. Jontxo, ez dizu milai, ez? Ba, konta egu txiste bat. Bai. Ea, konta, jarri horriko, telebistera begira, eta esaiguk. Egon batean juntzan gizon bat residentzia eta aldezte zion zendagileak. Baduzu pijamarik ez apendize bakarra. Andoni, ea zemak piztarri. 3, 4, 5, 6 eta 10 pustarri! Amar piztarri, ederki Andoni. Agurtzane, Andoniren antzer ere kirolari porrokatua izango omen dugu. Zer izan nahi duzuzuk onditan? Andereño. Ba, andereñoak deporte egiten dute, baina ez aldidan lehen esan gimnasta izan ditu. Eske, ez zinen horretzen, ez da? Nervioak, urduri altzaude. Ba, orduan lasaitasunagatik, ez da? Bai. Zergatik nahi duzuzu gimnasta izan? Eusko gustatzen zen gimnasia egitea. Bai, eta zer gehiago? Natzeko belta kanpena gustatzen zen. Baina zerbait gehiagogatik gustatzen zaizu zuri gimnasia egitea. Zergatik? Txandar ematelako. Nola? Txandar ematelako. Txandal ematen delako? Baina orain ere txandal polit bat jantzita daukazu? Gimnasia egiteko da? Hau, dotore ibiltzeko da, ez da? Bai. Aizu agurtzane, egia alda bertsolari porrokatua zarela. Bai? Bai, ez da? Eta bertso batzuk kantatuko dizkiguzu gaur hemen? Bai. Eta nork egin ditu bertso hiek? Eliasek. Eta zein da Elias? Nire anaia. Nire anaia? Eta zenbat urte ditu zure anaiak? 10. 10 urtekin bertsoak egin ditu? Iazu lagunduko zenien pixka bat, ez da? Ez behar laundu zuten nahi. Bera lagundu zizun zure? Noski, bion artean ederki konpontzen zerate orduan. Tira ba, kantatu bertso politoiek, agurtzane. Ibaia zikin dago papeleran gatik, arrainak hiltzen dira zikin kerian gatik. Arraina tripaz gora etxezkita xolik, hola segitzen baduk ez du jango arrainik. Hemenago gaixorik hilbeharran triste, ni hemen pozik izurra iztezte. Zergaitik bota duzu hainbeste tomate, papelera zikinak hemen dizu arte. Ni ez noa hemen dijuan ziste azkar, ni gabe ezin duzu ezer egin bakar. Zu joaten ez bazara egingo du negar, oraintxe botako du kriston pila zakar. Zora garria agurtzane, oso ondo, zein bertso polita. Ea zenbat pizarri? 10 pustarri! 10 pizarri agurtzane dintzen. Ai, ze mutiko serioa. Jonander ez nahola. Zuk ere kirolari izan nahi duzu? Bai. Bai. Baina lehen esan didazu, kirolak baietz, baina bazenuela beste zerbait oso egin duzuna. Pailazoak. Ea nola? Esan pizkado fuerteago bestela. Pailazoak. Pailazoak. Pailazoak ikustea. Bai. Niri gustatzen zaizkit, baina ez ditut pailazorik ikusten inguruan. Eta ze izan nahi duzuzuk handi izatean? Ni Bai. mekanista. Mekanista? Zer da mekanista? Bai, zer da mekanista? Abioiak eta arrelatutuna. Abioiak arreglatu? Ez, kamioiak. Kamioiak. Eta zertako konpondu nahi dituzuzuk, kamioiak? Ibiltzeko. Noski puskatua badaude, Ez dago ezer egiterik. Eta pailazo izatea ere gustatzen mentzeizu, ez? Bai. Bai, zergatik? Zerotxoak eri izan dituelako.
Aizaki txikito, gu oso jende serioa gara, Ni batez ere, Mirrita Txiribiton, haiei problema dira, baina... Zertara etorri ez gaur ona? Zertara etorri izen gaur? Egitera. Egitera, noski, ni ere egiten ari naiz. Zer egitera? Nola izena du? Esto... niri da... Magia egitera, ez da? Eta ze magia egin behar digok? Sokakin. Sokakin? Sokakin ze magia? Hiru korapilo egitea. Bai. Ago. Eta? Eta gero zer? Eta gero askatitea. Bai, honek trampa aukiko duelako. Erakutsi den eri, demostraitu didak. Hola? Ez dago tramparik, ez? Gogorra diru. Egin korapiloiek. A ber, antxa ondo eskuak, danak ikusi dezaten. Korapilo bat. Bi korapilo. Bi korapilo. Hiru korapilo. Zoragarri, Jonander. Ez una pizkarri. Amabi Pustarri! Amabi Pustarri. Iker. Zeuk ere kirolaria ez da? Ze kirol zale? Baten bat motel? Ajedreza. Xake joku. Noski. Hori azkarren kirola da. Eta futbola? Baita. Baita buruarekin jolasten delako, ez da? Noski. Baina, ze ofizio aukeratu duk handi izaterako? Mekanikua. Mekanikua? Baina zizurkilen denak kamioia konpontzen pasaberalduzu urte guztia edo. Ze gertatzen da, Madrila ditu da zen kamioi guztiak puskatu egiten direla? Ez? Ez dakizu. Orduan, errenta gutxi izango duzu kamioia puskatzen badira. Iker, zertara etorri zera gaurrona? Judo egitea. Nola? Judo egitea. Ara, xakelaria. Ba, nirekin ez duzu egingo judo, Indartsua, go. Ea baldago hor baten bat honekin judo egin nahi duenik. Ara ben voluntarioa. Tira, jartzaitezte horbean. Eta ea, ze judo klase egiten duzuen. Ea. Buena. Tira, ba. Ai! Atorra, Iker, Osea, ki judo egitera eta beste batek irabazidik. Orduan nik egingo diat irekin judo. Atorra. Ea, vamos a ver. Ea, orain nik irabaziko diat. Ea, ai, ama, ai. Eman Pustarria. Bat, hiru, sei, behatzi, 10 Pustarri! Patxi, zuetzera izango Iker bezein indartsua, ez? Ikusi duzu nola botan hau? Ai, ama, nik uste nuen. Ez zuela indarri, baina... Patxi artista bat dugu. Ezta? Kantatzea, zaio hartzekin. Ze gauza kantatzen dituzu? Hori kantatuko duzu gerago, baina... Ze gauza kantatzen dituzu? Denetik kantatzen duzu? Ze gauza kantatzen dituzu? Edozin gauza? Bai? Kanta tankera guzitakoak? Roka ere bai? Opera? Danetik, garrapatzen duen guztia, ez da? Noski. Eta egia da, egurrakin lanak egitea oso gogoko zaizula? Bai. Ze lanak egiten dituzu zera egurrarekin? Oendikan ez dut ikasi. Baina gogoko duzu, ez da? Noizbait etxe bat egingo duzu agian? Edo bi? Bat lehen da bizita, gerokoa, Bueno, Iker, ze kantatu behar diguzura esan duzu? Ni ez nahi
bezik ez. Zu patxi zerala, kontxo! Eske, hainbat mutikoekin danak aldatzen zaizkin dedi. Ze kantatu behar diguzu, patxi? Mag Mikel. Ma Mikel, jarri pixket aurrera xego eta kantatu. Mag Mikel badoa, zaldi pintxo baten gainean, katu bat ahoan, pistolak gerrian, Mag Mikel badoa, zaldian. Goizetik eguzkipean, Mag Mikel onbidean, mendiko zazpi lapurrak, menderatuak zitun, pum, pum, arratsalden zetorren Mag Mikel herrira, mendiko zazpi lapurrak, menderatuak zitun, pum, pum, Oso ondo! Beste batean jarrituko du, patxi. Lasai! Bukatuko zeila, Mikelipon. Ea zemak pustarri! Amak pustarri! Iba izela lapurra. Ea... Iraitz? Lehen egin dituzun farrekin eta bir serio geldituko zera? Ia, nora itxen duzun farra. Ia berriz. Aizu, Iraitz. Egia alda nobioa duzula. Bai? Jesus Maria eta Jose. Eta nola izena du? Andoni. Eta mutiko majoa da? Uztakizu? Eta nik ezagutzen dut Andoni. Bai. Ezagutzen dut nire laguna da? Bai. Eta nor da Andoni? Oi. Orkori? Judoka hori? Etorri honera, Andoni, etorri honera. Ea, jarri hor. Egia alda biok nobioak zeratela. Bai? Eta zer moduz konpontzen zerate? Ondo? Bai. Elkar asko maite duzue? Bai. Bai? Eta ondo portatzen da Andoni zurekin? Bai. Gaizki portatzen zera? Zer egiten diozu ba? Jo egiten zaitula? Bai. Eta hala ere maite duzu? Oizun eskato politia. Eta Ireiz nola portatzen da zurekin? Txintxo? Osak, hori ondo iruditzen zaik, ez? Ireitz ondo portatu eta gaizki. Emango dio guztartako bat, Andoniri? Bai, ala ez? Emango dio. Plazta, venga, julekura, Andoni! Nazkante! Aizu, Iraitz, zer egin behar diguzu gaur hemen? Txirula potoloa jo. Txirula potoloa jo, hori ez da nolalako. Eta non ikasi duzu txirula potoloa jotzen? Inunez. Inunez? Inunez? Ai ba, eta bakarrik ikasi duzu lesan nahi du horrek? Ez duzu ikasi orduan? Ai ba, eta jo egin behar duzu? Zun Mozart baino hobeagoa zera orduan? Ia nola jotzen diguzun, Iraitz. Amairu Puxtarri pika taldearen zat. Salsa taldearen zat, noski. Ni ere nastutzen eiz batzutan. Bueno, eta guazen berala bigarren zatia astera. Iraitz? Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut. Nik jotzen dut. Rom-pom-pom, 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 rom-pom-pom-pom-pom-pom.
Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita dut ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita dut ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita dut ere. tromboia nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita dut ere. dumbala nik jotzen dut. Dumbala, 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 dumba, dumba, dumbala. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita dut ere. saxofoia nik jotzen dut. Hemen gera bada, bigarren zatian, eta hau dugu lehengo errenta. Saltsak 34, pikak 32. Lehenengo froga beraz. Asmakizun bana entzungo duzue saltsa eta pika. Gero eta pista gehiago emango zizkizue, baina pista gehiago jaso ezkero ustarri gutxiago irabaziko dituzue. Beraz, adi saltsa hemen dijoazkizu eta lehenengo frogaren lehenengo pista. Entzun ondo. Borobila da burua ez da, gustora dabil festarik festa.
errepikatuko dizuet, borobila da, burua ez da, gustora dabil festarik festa. Bai, jarraituko dut. Frontoi txikian ezin kabitu, salto handiak egiten ditu. Txatu? Frontoi txikian ezin kabitu, salto handiak egiten ditu. Utzi, zer? Erraldoiek? Saltamuntia. Jarraituko dut. Ati salto aiz. Txapa azpira botatzerik ez da komeni. Txapa azpira botatzerik ez da komeni. Txera. Txapazpian botatzea komeni ez dana. Txatu? Ea, azkeneko pista. Kremaren ordez, seboa ematen diote. Zer da? Pelota. Pilota, noski! Bost puistarri saltzaren zat. Eta goazten, froga bera, baina oraingoan pikaren zat. Entzun ondo, pika. Borobila da, ez da ilargia. Iluna baino hobe argia. Bai? Ez? Ezpa, jarraituko dut. Pertsona denek omen daukate, nahi zenbaiti tximiluz bete. Txatu, a ber? Pertsona denek omen daukate, nahi zenbaiti tximiluz bete. Burdian? Burdian. Hirugarren emango dizuet, txiribitonek handi xamarra du. Tripa. Tripa. Ezpa. Burua. Burua, bai! Pikak, hiru pistaz bakarrik asmatu duenez, gutxienez, 8 puistarri emango dizkiegu pikari. Bigarren froga, mostatxoen jokoa. Mostatxo, bigote, bana emango dizue salsa eta pika taldekoei. Baina mostatxo hori sudurpean eutsiko duen kolarik ez dugu ekarri. Saiatu zaitezte beraz, zuen indar propioz eusten. Ea zer taldek edukitzen duen gehiena bibotea, mostatxoa beren lekuan. Presto zaudetela usten dut salsa eta pika, beraz, hasi! Salsa taldekoek eduki dute gehiena, beraz, 15 puistarri salsa taldearen zat. Eta 10 pika taldearen zat. Eta zuekin nago orain, teleikusle zareten horiekin. Biboteak ikusi dugula eta hauxe eskatuko dizuet. Idatzi zuen postalean bigote edo mostatxo duen personai ospetsu baten izena. Zuen postalak oizko zuzenbidera bidali beharko dituzue Dondon Kikilikon, 625 postakutxatila, Donastia. Eta oizko diren tortolika diskoak ere, norentzat ditugu aste honetan Mirri eta Txiribiton? Ea, Ibon Gogenola, Gorozikakoa. Eta Igon Aiastui, Aramaionakoa. Eta Aitor Barrutieta, Elorriokoa, txalo handi bat! Ibon Gogenola,
Ibon Aiastui eta Aitor Barrutietak jasoko dute, beraz, aste honetan, Txirrimirri eta Txiribitonen Tortolika disko bana. 3. froga. Ipotxen dantza ikusiko dugu segidan. Ipotxen dantza esplikatzen enateizue hasiko. Salsa eta pika elkarren ondoan jarri, zerate baino txikiago, ipotxago bihurtu, eta musika abiatzen denean, hasi zaitez zuek dantza egiten. Ea nork irauten duen gehiago zutik. Besteak nahikoa makurtzen ez zirelako, nire ustez bai salsa eta bai pika berdindurik ibili dira kasu honetan. Beraz bada, honekin amaitzen dugu gaurko debuluzon, eta orain guazen sariak banatzera. Jaso dezagun txalo handi batez, pika taldea, 60 puxtarri irabazi baititu. Txorri, tagorri. Eta potoloa. Eta pika taldeak 60 puxtarri lortu baditu, salsa taldeak 64 puxtarriz gaurko irabazle. Eta honekin agur esan beharko, debuluzondik datorren astera arte. Agur! Azkenien utzi dugu ipuinen mundu hori. Bai gizona, uste nien erotuta bukatuko genukela? Bai, erabat eroturi bukatu ez dugunean. Che, ni erotuta nagoela? Ni erotuta? Tira. Ni erotuta. Ikusiko uzein tipo azkara naizen. Naldu truko bat eitea, magiazko truko bat eitea. Egio, baina kontu zibili, Beira, holako zapia, Kusizak ondo, Sakelian, eskuineko sakelian sartzen diat, Hala, txirri, adie, flishti, flashta, flusta. Hala, beste sakelian pasadu. Kontxo. Eta bai, buelta emango zi bat. Ikusiko, flishti, flashta, flusta. Eta hemen zeo, ikusiko. Ea, jo txalon txiribiton, txalo, jo. Nolako truko politea, Haben, erotutan nagoena da, Zein inu xentearen gure txiribiton, ume koskor bat zirudik. Gustatu bat zaik trukoa. Eitik egin ulertu. Hau ez da espabilatzen. Espabilatu behar du, kontxo. Pixka bat espabilatzen askia duke. Tira. Berriz emango zioak egin espabilatzeko. Aita, pai! Kontuz. Ean pixka bat gehiago espabilatu behar du. Bai, kontxo, Orain bai, nahiko espabilatu azego. Zer, txiribiton? Ondartza bat. Bai, eta ikaragarria gainera, Bai? Nola, izango ditu 1 metro, totolo, 1 kilometro babolio. Oaindik etxala espabilatu, beste bat. Kontxo! Tira, mirri. Zuk espabilatzen. Zer?
Bera jetxi. Ez jauna, Bai, Mirri, ez jauna, oaindik Karibea gogoan zeukian, ez dia joan nahi. Tira, baina txiribitonek arrazoia du, Mirri. Ez! Mirri. Eta tiburoia badaudele bezala? Ara, Euskal Herrira joan aurretik, nik ondartza honetan bainu bat hartu nahi dut, beraz, goazen. Tiburoiak egongo dituk. Tira, hago isilik. Eta goazen. Hau, beroa, txikiak. Hau sargoi, ja! Lucifer etxea ematen dikonek. Motel. Enien ustean beroa zenik. Toria, eirea, txiriton. Itxirri gainera, ondartza honetan edari posturik etzeoke, Etzegok, ez? Zer? Neskatorik ere ez, espabilatzen hasia duk, gure potoloa. Bai, gizona, bai. Oso ondartza arrarua duk hau, Motel, bai. Ai. Ta gainera, nik ez diat hemen itxasorik ikusten, Ondar gehiagizteok, ez alda hau nola da Bizkaiko laga edo ondartza handi hori Ez, izango. motel, nola izango duk hau laga? Oso handi Lagan jaumenduk. ez dik, honebesteko berorik egiten. Hau, izugarria du. Zer, txiribiton? Itxasua ikusi dik? Ara, non? Nik ez diat bada ezen ikusten. Nola ikusiko duk, txiki bat aizeta? Ken nortik, itxan. Ara, txiribitonen onbain lagundu nahi dik. Ea, pixkat. Lagundu jo. Ez diat ikusten. Kontuz, Ea. Zen aldu, txiribiton? Aitza. Kontu zibiria di. Beste lasiko aizien espabilatzen. Tontxolo! Zer? Babolio! Ea, jarri txiribitonen gainean, ea mintzat itxasua ikusten duan. Ea. Badi kontu zaun. Asirosia! Era bat espabilatuko aizonela jarraitzen baduk. Ba horrelako beroarekin itxasua ikusin beharra dago. Bai, baina... Non baite hongo duk? Guazen, itxasua aurkitu beharra dago. Ta akabo. Ara, bestia. Guazen. Potolo, ignun ikusten nuan hemen itxasoa. Tontxo, inundik ere ez diaturik ikusten. Inoiz ez diatolako ondartza luzerik ikusi. Gauxe bat esango dizuet, Zer, Mirri? Honek basamortu bat ematen duela. Arrazoia duk, Mirri. Hau, basamortu bat duk. Basamortua! Bai. Akabo galdu gaitzuk orduan, akabo galdu gaitzuk! Honena, Mirri, txiribiton, honena berriz ere tortolikara itzultzea dugu. Saiatu gaitezen. Nik ura nahi diat, un freskoa! Saiatu gaitezen zutik jartzen, Mirri eta txiribiton. Ni egarriak neok, da ura nahi diat, Tontxo! Ura! Eki, badala, ura! Ura ma! Un fresko goxua! Hortxe, esan duzu bada ikusten! Ai, nolako iturri kantarina! Baina,
ur freskoa, ur gardena, neria dena, Tira, Mirri. Hemendik hanka egin behar dugu. Bestela, bertan hilko batzuek, Mirri. Guazen. Baina, hemen neukianik iturri bat! Eta sartu ditu, bas! Iturria... Ziur txiribiton ekostu idala! Gire irudimenak besterik ez dira izan, Mirri. Ni egarriak neok! Ni ere. Zer ikusten du honek? Zer ikusten du, ketxan? Zer? Bokadilloa? No! Nik ez dira ba ikusten? Ziur makailu bokadillo bat ikusi da, eta gero egarri handiagoa izango diagu. Baina, txiribito... Ez da gali, baina... Botolua! Baina, zea bi, txiribiton! Non dago bokadillori, nik ez diat ez dela ikusten. Guazen azkar tortolikara. Bai, nik egarria dut, egarria, otxo! Ekaitza zetorrek, aizoinen ederki! Euria izango diagu behintzat. Ez moten. Bai, itzen da jarriko gaituk, euria... Hemen ez dik euririk egiten, hemen ondarrekaitzak besterik ez dire izaten. Ondarrekaitzak? Ondarrak estali gaitu! Nolako ekaitz gogorra! Eta nik ikaragarrizko egarria zeukiatu lehen nire! Lasai, Mirri, ez adi arduratu, lasai. Baina txiribiton zer egiten ari haiz, ez ait... Ondarra jaten ari du! Meserez txiribiton horrek aitz egingo dik tripan. Tripako mina emango dik, zikin oso! Kontu zebili. Jauna, bi gizon da hor bat! Bi gizon da hor bat! Ura, meserez, ura. Egarri! Ura. Ekarri ura horaitxe! Ura. Ekarri ura! Ba, gutxi, Karri, odolo! Araz ezak edaukat, umiak! Aurrak! Aizu, bien naizela aurra, Zer raiz bada, mukitzu bago hori. Gu, Euskal Herriko bailazoa gera. Txirrimirri eta txiribito, jauna. Horixe. Eta zuek nortzuk zarete. Gu! Basamortuko gizon urdinak. Gizon urdinak? Bai, gizon urdinak. Eta zergatik zaudete marratan jantzita eta gorriz? Kromakiaregatik, bagolio. Kromakiaren gatik. Bai. Zer dio, txirri? Orain modaz aldatu direla, Mirri. Zer, hona dago. Bai. Eta orain zer? Orain Orain zer? Orain meserez.
gure tortolika, gure hegazkinera joaten lagundu gaitzazu. Zuen hegazkinera eraman! Tortolikara! Baina, Tortolikara! baina, zuek baldakizue gu nortzu garen. Bai, basamorduko gizon urdinak. Eta zer egiten dugun? Ba... Nik uste edariak eta patata prejituak saldu. Saldu bai, baina esklabuak saltzen ditugu merkatuan. Esklaboak? Bai. Eta badakizue nortzuk salduko ditugun? Kuntakinte! Kuntakinte ez. Zuek Gu? esklabuen merkatuan salduko zaituztegu. Ai, Maria eta Tira, Gade! segi aurrera. Tira. Venga, segi aurrera. Hiru esklabo bakarraren prezioan. Aukera ederra! Hiru esklabo bakarraren prezioan. Europako esklaboak gainera. Europakoak aukera ederra. Aprobetxatu gure markealdiak. Aukera ederra. Kaixo, bandido! Kaixo, kapas. Saltzeko zerbait, ekarri alduzu gaur? Hoxe, bai ez, begira. Begira, hemen. Begira, begira! Begira. Esklabu bikaina! Bai, oso bikaina. Nola duk izena? Nola duk izena? Nola duk izena? Barkatu jauna, baina mutua da. Mutua! Oh! Asko zobeto! Ez da kexatuko! Hau, erosi egiten dut. Oso ondo. Eta hau? Zerbait badakik egiten? Bai jauna. Haule, erosi egiten dut. Eta hau? Hau tipo zistrina. Hau, ez du balio ezertarako. Nola ez dula ezertarako balio? Honek ez du balio ezertarako. Ba, hirurak batera datoz, eta hirurak erosi behar dituzu. Bestela, zer egingo dut nik kakanorra honekin? Ondo da. Erosten ditut. Hirurak erosten dituzu. Bai, Eta nola ordainduko duzu? kredito txartelak balio aldute. A ber, putza ala txixa. Putza, Ederki. Tira, hirurak zuretzat. segi aurrea. Venga, segi aurrera. Zer gertatuko ote zaie pailazoei sultanaren etxean? Onik irtengo ote dira? Datorren don kikirikonean zuekin. Chirrita, mirrita, chiribiton, sagarra manzana, ikatza carbón, mujer Andrea eta hombre gizon, shanti, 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 chiribi, chiribitero, shanti, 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 chiribi, chiribiton. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribiton, ni nauzue txirri jakin zuta on, besteak mirrita txiribiton. Shanti, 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 txiribi, txiribitero, shanti, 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 txiribi, txiribiton. Chimpon, txirrita, mirrita, txiribiton. Ondo entzuzazue nire izena, Shanti, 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 chiribi, chiribitero, shanti, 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 chiribi, chiribiton. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribiton. Adogure, chiribiton, shanti, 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 chiribi, chiribitero, shanti,
Shanti, shanti, chiribiton. Chimpón, chirrita, mirrita, chiribiton. Sagarra manzana y calza carbón. Mujer andriata, hombre guisón. Shanti, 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 chiribitero. Shanti, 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 chiribitón. Chimpón.